Lehenengo eta behin adierazi nahi dugu sortuk irmoki salatu nahi dula Siriako gobernua eta herriaren kontra martxan jarri diren mehatxu militarrak. Sortuk gogoratu nahi du mendealdeko potentziek azken 2 urtetan Sirian pizturik den gerran izan duten eskusartzeak oso ondorio larriak utzi dituela. Ematen du oraingo hontan urrats berria eman nahi dutela logika belizista horretan. Argi eta garbi adierazi nahi dugu nazioarteko komunitateak baliabideak izan badituela Siriako gerrak planteatzen dituen erronka guziei bide diplomatikoen bitartez erantzuteko. Iragan abuztuaren 21 Damaskoko ingurutan gertaturiko eraso larri hori barne. Ildo beretik adierazi nahi dugu gaur-gaurkoz eta atzo irudikatu den konpromesu horren inguruan, Obama presidentearen inguruan irudikatu den konpromesu horri buruz, argi adierazi nahi dugu momentu honetan edozen eraso militarra nazioarteko legearen kontra doala. Jakin behar da, gaur-gaurkoz ez dugula Nazio Batuetako ikuskatzaileek egin beharreko txostenaren emaitzak. Hortaz gain, adierazi nahi dugu, plantan jarri nahi den egitasmo militarrak gogor kolpatzen duela Nazio Batuetako gutuna. Izan ere, sortuk ez dugu gaitzesten egitasmo militar hori nazioarteko legediaren ikuspuntutik enkajerik ez duelako soilik. Guretzako erabat onargaitza da Siriako herriaren sufrimendua areagotuko duen egitasmo militar hori. Hori dela eta adierazi nahi dugu nazioarteko komunitateari dagokiola Siriako barne eragileen arteko negoziaketa prozesu integral bat bultzatzea. Gure ustez, elkarrizketaren bitartez soilik lortuko da bake iraunkorra Sirian zein ekialde hurbilean. Adierazi nahi dugu, konponbide politiko integral hori bultzatzeko ezinbestekoa dela baita kurduar herritarrek dituzten eskubideak aintzat hartzea. Kezka bizia sartzen dugu, aipatzen genuen gailurre hortan, G20ko gailurre hortan, Frantziko eta Espainiko presidenteek harturiko erabakia, nolabait Obamaren planak babesteko erabakiak. Adierazi behar dugu, 2 presidente horiek aukera paregabe izan dutela azken 2 urtetan Euskal Herrian zabalduriko bake esperantzari eusteko. Horri egin ordez, oain proposatzen dutela bai haien herritarrei eta baita Euskal Herritarrei ere, da herri arabiar baten kontrako gerra berri bat plantan jartzea. Guztiz onargaitza da aukera hori. Zentzu horretan, argi eta garbi adierazi nahi diogu, bai Hollande, bai Rajoy presidentei, NATOri ezetz esan zion, herriak ezetz borobila ematen diola prestatzen, babesten edo sustatzen ari diren ekimen horri.